Bueno, hemen urtero bezala San Juan saria ega ospatzen. Gehien bat gure udara behi da, udarako denboraldia maiera behi da txapelketa garrantzitsua izatea, zergatik ja pixkanaka txapelketa nagusi prestatzen hastea eta hau ikusten da gure egoera fisiko da pixkat ikusteko. Eta bueno, etorri gara Tolosaldetik 40-50 igerilari inguru, gero Gipuzkoatik 100 igerilari inguru, eta bueno, bakoitzak bi proba egiteko aukera dazka txapelketa dutan, eta Ez gero txapelketa politia izatea, ze taldekideen artean giro politia sortzea. Eta hoxe, hemen saiatzea gure denboretara gehiago hurbiltzen, da hemendik aurrera datozen txapelketak hobeto prepatzeko, da hoxe da gure helburua. Egia osan, marka politiak ikusten nahi gara, bai? Bakoitza bere estilon nik uste gehien bat jendea bere markak hobetzen nahi dela, eta hori seinale ona esan duen bezala hurrengo txapelketa ebi da. Eta oraingoz behintzat oso ondo. Ikusi duguna ondo aide egeriteen, gero azkarrago egeriteko gai dira igerilelarik. Eta oraingoz behintzat, nahiz eta txapelketa guztiz ez bukatu, sensazio honekin ari ditzen. Nire kasu nindet 200 libre, 200 krol eta 100 tximeleta. Eta bueno, nahiz eta nire kasu noain gehiagi entrenatzen nahi naizen, ikasketangatik eta lanagatik eta dazkaten sensazioko onak izan dira, eta hurrengo Gipuzkoako txapelketa hurrengo aste urrundak gaula eta mendik bi Euskadiko ibida, sensazio behintzat, ondo, guztua, imendako denborakin. Ni gehien bat bizkar estilon ibiltzen naiz, baina orain arte nahiko proba desentin ditut bizkar estilon, orain erabaki txapelketa honetan pixkat aldatzea, da kasu honetan krol estilon indet, 250, da ez dut itxura sensazio txarra auki, da hemendik aurrera datozen txapelketak, aber nola datozen, da hoxe bainat bezala ikasten da nabil, lanen ebai, da alda nahitea hemen guztua gatzeko. Nire kasun, nire estilo propio indet, mariposa gala, 200 da egon. Nahiz eta azken alde honetan nahiko nekatuta egon, bastante ondo sentsazionekin, eta denborak ez den gaizki. Nik lau estiloak eta bular estiloak egin ditut, eta bular egin dut beste estiloak hobetzeko ere bai, eta sensazio honekin, ez beste tamaino askoz hobeto. Nire helburua da, nire probatan denbora bat itea, denboraz geistea tola, eta hortan nahi gara, entrenatzen dola. Denbora geistea eta olako, denbora geistea azken aldi honetan indako. Ia erretzeko zerbait